Orain Zubia Santillana argitaletxearen hitzaldia entzungo dugu. Hitzaldia emango dute Ane Barrenengoa, Joseba Sancho eta urrutitik Jose Manuel Cereto. Agur bero bat guztioi. Oso eskertua gaude beste behin gure topaketetan parte hartzea erabaki duzuelako. Eskerrik asko bihotzez. Badakit oso lanpetuak ibili zaretela azken hilabetetan zuen eskaintza digitala hobetzen. Ziur nago entzuleentzat oso interesgarria izango dela zuen proposamen berritzailea. 40 minutu inguru dituzue zuen aurkezpena egiteko. Eskerrik asko eta zuena da hitza. Eskerrik asko zuei, Xavier, Berbaider horrekaitik. Zeuk esan dozu moduen, Zubi argitaletxearen izenean gatoz, eta gaurko ekipoa, ba, nire eskoian dagoen Ane Barrenengoa, Zubi argitaletxeko zera, digital arduraduna, eta urrutitik, zuek honezkero ondo ezagutzen dozuen Jose Manuel Cerezo, gure zera, Santillanako digitaleko burua eta ditua. Eskara berriak topaketa hauetan, baina urtero izaten dugu poz bereziren bat bertoratzeko eta eizeko lagunekin bat egiteko. Aurtengoa 6. dugu, beraz 6 posaldi izan ditugu, eta posa gero eta handiagoa da. Izan ere, eventonen magnitudea gero handiagoa baita, eta bestaldetik, implikazio maila ere gero eta handiagoa baita. Egunon guztioi, badakigu eskaerela lehenbizikoak, mai honetan, baina alde batetik eskertu nahi genuke, beste aldean dauden, zaudeten guztiok eskertu nahi zaituegu, horre egoteagatik, interesagatik, eta saiatuko gara zuen gustoko zerbait esaten eta erakusten, eta batez ere zuekin bat egiten, distantziatik bada ere. Enaiz luzatuko, ze proiektu oso erakargarria daukagu eskuartean zui irakusteko. Gustatzen zaigu ba, urtetik eta urtera, nobedaderen batekin plazaretzea hemen, eta urton ba, beste proiektu oso sakon eta oso erakargarri batekin gatoz. Horretarako, ba, alde batetik Aneri emango diot berbabidea, izan ere Anek, ba, holako pintzelada batzuekin azalduko digu Zubiaren historia digitala, laburrean. Orain dela urte batzuk, hasi ginen ba bide digital honetan, artean ere eskenekiela nora ginoia zan eta noraino helduko ginen. Gaur argi ikusten dugu, ba, denpora laburrean bide luzea ibili dugula, eta batez ere bide zabala daukagula aurretik ibiltzeko. Eta hori bai, zuen eskutik zuekin ibili nahi genuke. Alandaze, Ane, prez baldin bazaude, egikuzu mesedez, erakutsi ibilbidetxo hori, eta horren ostean, Jose Manuelekin egingo dugu bat, bera Madril aldean baitugu, ondotxo ezagutzen dituzuen arrazoiengatik, eta ia iruren artean kapasakaren zerbait ganorazkoa eskaintzeko. Mila esker eta aurrera, Ane. Eskerrik asko. Kaixo unon, ni Ane Barrenengoa naiz, Zubiako editorea, eta aldez aurretik eskerrik asko zuen arretegatik. Bueno, nik aurkeztuko dizuet ibilbidetxo bat, gure produktu digitaletatik, ibilbidetxoaren bat. Ongi da, hasiko gara aurrezkuntzatik. Aurrezkuntzan, gure helburu nagusia da jolasbidea bultzatzea eta material pertsonalizagarriak egitea. Aurrezkuntzan daukagun lehen produktua eskutik bururako matematika lantegia da. Eskutik bururako matematika lantegi honetan, hainbat elementu esanguratu daude, adibidez. Kuaderno bat fitxekin, ikaslentzako, hau euskarri papereko euskarrian. Material manipulagarria, laminak, txartelak, pieza inmandunak, baina, gero beste elementu garrantzitsu bat daukagu, eta da aplikazio hau. Aplikazio hau, gure ordenagailuko idazmaira deskargatuko dugu, eta arbel digitalerako baliagarriak diren jolasak eskaintzen dizkigu. Jolas edo jarduera hauek mailakatuta daude.
Hor ikusten duzue pantailan adibidetxo bat. Aurrera egingo dugu. Lehen aurrezkuntzan daukagun beste produktu bat eureka du izena. Eureka urtero berritu egiten da eta plataforma bat da. 06 urte bitarteko etaparako eduki pertsonalizatua sortzeko balio duena. Eurekan bi gauza nagusi egin alditugu. Bat, arbel digitalerako baliabide interaktiboak erabili eta bestetik eta behar bada esanguratsuena irakasleak fitxa kuadernoak sortu ahal izango dituela. Orduan, horretarako material hori sortzeko bi gauza egin alditugu, edo utzetik sortu edo bestetik gure plantillak erabili. Hor, adibide honetan gure plantilletako bat erabiltzen ari naiz. Baina plantilla hauek moldagarriak dira aldi berean. Orduan, demagun. Ba, tituloa ez egu gustatzen, orduan, baldatuko dut. Eta izaki bizidunak ipini. Hortxe ikusten duzue aldatu indala. Beste adibidetxo bat, adibidez, ba, slide hau ez egu gustatzen, baina urrien ariketa hau ez egu gustatzen. Orduan, ba, nahiago dut beste bat ipini. Ba, slide hau kenduko dut. Beste bat txertatuko dut. Eta adibidez, hemen, hainbat baliabide, zenbait baliabide ditugu, bai? Eta guk nahi duguna aukeratu aldugu. Ba, adibidez, irudiak daude, benetako animalien argazkiak. Nahi duguna aukeratu esakegu. Oraingoan, ba, erletxo hau aukeratuko dut, baina nik nahi dut ikasleek erle hau barrutik margostea. Orduan zer egingo dut, ba, txuri beltzean ipiniko dut. Handitu dezaket, txikitu, nahi dudan lekuan ipini. Eta gero, letrak ipini alditut, eta nahi dudana idatzi. Adibidez, erlea. Gero, letra tamaina aldatu aldugu, letra mota aldatu aldugu, gero, material honek daukan beste ezaugarrietako bat da, guk inprimatzera bidali aldugula prest dagoenean. Eta material hori, gero, behin inprimatuta ikastetzera bidali aldugu. Eta orduan, ba, handik egun gutxietara, ba, badaukagu ikastetzean. LH-era pasatuko gara, lehen hezkuntzara. Lehen hezkuntzan gure katalogo digitala zabaldu egiten da. Hainbat motatako liburu digitalak ditugu, proiektotan oinarritutako ikasmaterialak, gero matematika lantzeko jolasak, eta ikasleen ebaluazioa egiteko hainbat tresna digital. Hemen pantailan ikusten duzuena media liburua da. Media liburua papereko liburua erreproduzitu egiten du, da PDF interaktibo baten lana egiten du. Ez dakit gogoan izango duzuen medialiburuaren aurreko bertsioa, baina aurreko bertsio horretan baliabide eta jarduerak kutxetan banatzen ziren. Eta oraingoan baliabide eta jarduera horiek liburuko atal edo jarduera jakin batzuei lotzen zaie. Eta orduan edukia eskuragarria daukagu, eskuragarriagoa daukagu. Bai? Gero adibidez hemen ikusten duzue bideotxo bat, gero hor, bideo hori leiatila batean agertzen da. Leiatila hori mugitu daiteke eta aldi berean ikusi aldugu liburuan dagoen edukia eta bideo horretan agertzen den edukia. LH5-etik aurrera, lehen hezkuntzako 5. mailatik aurrera, liburuneta daukagu. Liburuneta 100-100 digitala da. Eta ez da PDF interaktibo bat, hau 100-100 digitala da. Liburuneta bi hitzekin definitu beharko banu, malgutasuna eta elkarrekintza esango nuke. Azalpen testuak oraingoan elementu interaktibo bihurtu dira. Eta horrez gain, irakasle bakoitzak eduki horiek pertsonalizatu ahal izango ditu. Adibidez, egin dezakeguna da,
liburua arindu, ez? Ba, imaginatu, 12 unitate horiek gehiegi direla gure ikasleentzako. Ba, orduan, egin dezakeguna da unitatea kendu, edo beste leku batean ipini, gure edukia igo, adibidez, bideo bat ez bazaigu gustatzen, ba, bideo alda dezakegu, nahi dugu nahi aldugu. Orduan, hemen, pantailan ikusten duzuena da, ba, unitate bakoitzaren hasieran bideo bat agertzen dela, ba, apur bat, ba, girotzeko. Hor ikusten duzuen zerrenda da unitatean dagoen aurkibidea. Hor agertzen dira eduki barruan, unitate barruan dauden edukiak. Hau da, baliabide bat, baliabide interaktibo bat, ba, fitxak zelan egiten diren azaltzen duena. Gero, teoria hortxe bertan utzi dugu ere. Eta jarduerak kutxetan agertzen dira, hainbat motatako kutxak daude, hainbat motatako jarduerak daude. Eta bertan egiaztatu aldira. Hori ikusten dituzue, zenbait motatako ariketa. Horrengo produktua, proiektuetan oinarritutako metodologia jarraitzen du. Material honetan, ikaslearen materialak bi atal ditu. Bat da, ikerketa kuadernoa eta bestea da, web eremua. Ikerketa kuadernoa eta web eremua simbiosian bizi dira. Hau da, ikerketa kuadernoa ezin da osatu web eremua erabili barik. Web eremuaren helburu nagusia da, informazio bilatzaile fidagarria izatea eta inguru seguru bat izatea ikasleentzako. Orduan, ikusiko dugu adibidetxo bat. Hau da gure proiektutako bat. Ikusten duzuen ez testu inguru 360 gradukoa da. Eta edukiak edukiontzietan biltzen dira. Edukiontzi horien barruan, zenbait baliabide ezberdin daude. Adibidez, irudi galeriak, bideoak, web estekak. Ikusiko dugu adibidez irudi galeria bat. Hortxe daukazue. Lehen hezkuntzan daukagun beste produktutako bat da matematika lantzeko jolasa. Hau da, espazio aurkitzen dugu jolasa, eta hemen ikasleek espazio ontzi bat daukate. Eta euren helburua da galaxia berriak aurkitzea. Horretarako ikasleak joan behar dira planetaz planeta, matematikako buruketak ebazten. Goazen nahi handi bat ikustera, vale, ora gertzen da buruketatxo bat, eta gero, buruketa hori zuzen ebazten badute, espazio, kreditu espazial batzuk lortuko dituzte, adibidez kasonetan bost dira. Kreditu espazial horiekin zer egin dezakete, ba, joan aldira berriro basera, eta euren espaziontzia berriztu, modernizatu, nik adibidez, ba, tresnatxo bat erosiko diot, eta modernizatu egingo dut. Eta listo, badaukagu, espazio ontzi modernago bat. Vale, urrengo tresna, ikasleen ebaluaziorako tresna da. Orduan, ebaldu izena, eta hizkuntza kurrikulumaren araberako ebaluazioa egiten du. Vale, hor ikusten duguna, txostenak dira, txostenekin ikasleen kalifikazioak ikusi alditugu, taldeak ikusi alditugu, eta zenbat ikasle eta arloko zenbat ikasle ditugun ikusi, ikasleak gitu alditugu, eskuz edo bestela Excel bat igoz, hainbat ebaluazio tresna eskaintzen dizkigu, tresna honek. Gero, gai zerrenden plangintza egin aldugu iruilekoka. Kalifikazioak ikusi, eta tresna honek sortzen digu errubrika bat. Eta, ba, sartu alditugu, hor bertan sartu alditugu ikasleen kalifikazioak. Hemen, ba, ikasle honek lau bat atera du. Eta gero, automatikoki, grafiko bat
egiten digu tresna honek. Azterketak guk geu sortu alditugu edo bestela guk eskainitako plantillekin. Bueno, ta hauxe da ebal. Orain DBH-era pasatuko gara. DBH-en liburu digitalen aukera zabala da. Lehendabizi media liburuak ditugu. Media liburuak DBH-en oraindik ez ditugu bertsio berrian, baina urten hasiko gara bertsioak berristen eta lehen ikusi dituzuen media liburuen itxura izango du. Liburuneta, lehen esan dudan bezala zein unekodun digitala da, eta DBH-en arlo guztietarako baliagarri daukagu, eskuragarri daukagu, adibidez fizika eta kimika, biologia eta geologia. Eta orain, hitza pasatuko diot, Santillanako sail digitaleko burua den Jose Manuel Cerezori. Urrutitik dagoena. Oso azalpen argia eman diguzu, Ane, plazerra izan da ibilbidetxo hau zure eskutik egitea. Hauxe izan daba gure iragana eta gure oraina. Eta orain, gure etorkizun hurbilaz, Anek esan bezala, Madrilaldean dugun Jose Manuelek egingo du. Ia Jose Manuelekin bat egitea daukagu. Kauxe guztoi, Madriletik. Plazer handia da zuekin egotea, urte bat gehiago. Urrun nago, baina oso hurbil bihotzea. Eskola digitalaren lehen topaketatik duela 5 urte gauzak asko aldatu dira. Adibidez, nik ez nuen euskaraz egiten, orain bai, bueno, gutxi gora bera, baina tira. Orduan, duela 5 urte ez genuen produktu askori euskaraz, gaur oso katalogo handia daukagu. Orduan, liburu digitalei buruz hitz egiten genuen, eta gaur produktu konplexuak, evoluzionatuak eta adimendunak ditugu. Gaur, etorkizunari buruz hitz egingo dugu. Nora goaz hemendik aurrera, lehenengo produktu berri bat prestatzen ari gara, datorren urtean ateratzeko. Proiektu hau ez da liburu bat, baizik eta personalitzeko moduko datutegia, Prismak du izena. Une honetan gaztelaniazko bertsioa egiten ari gara, baina laster egongo da euskaraz. Eta gainera, adimen artifizialeko sistema berri bat garatzen ari gara. Hau oso importantea izango da gure ikasleen arroerapenak aurrez ezagusteko, eta irakaskuntza prozesua egokitzeko. Bri proiektuak ikusiko dugu, eta bideo bat daukagu Prismak aurkezteko. Eta mesedez lagunok ipinei bideoa.
Ba, horixe da Prismak, eta hanen mesedez jarri aurkezpena. Eta hauxe da gure adimen artifizialeko sistema, AIS izenekoa. Eta orain barkatu baina gaztelera zite egingo dut, zati hau oso teknikoa delako. Bueno, no estoy viendo exactamente la presentación porque tengo un cierto retardo, pero solamente quería comentarles que realmente este desarrollo que estamos haciendo, que llamamos AIS, es un sistema de analítica de aprendizaje con inteligencia artificial aplicada en él. Y verán las pantallas que tenemos para enseñarles, que son realmente, bueno, pantallas fijas, porque de momento, lógicamente, aquí no hay ningún dato. Esto se va a ir rellenando y aprendiendo conforme vayan entrando alumnos en Prismac. De momento, me gustaría ir a la pantalla donde se ven los indicadores inteligentes, Anne, por favor. En esta pantalla lo que podrán ver ustedes será tres indicadores que están ahí destacados, más grandes que los demás, que son eficacia, constancia y habilidad. Sobre ellos estamos trabajando para obtener una información específica que nos permita, aplicando los algoritmos de inteligencia artificial que han visto ustedes en el vídeo, quizá el vídeo ha ido muy rápido, pero no tenemos mucho tiempo, aplicando esos algoritmos, el sistema va a poder hacer una predicción de la nota final de la clase, del grupo, del colegio o del alumno. Y también va a poder hacer una serie de alertas sobre problemas que pueden ir apareciendo y que realmente el profesor no puede ver con tanta velocidad como quisiera. Por ejemplo, ahí en lo que están ustedes viendo ahora, hay alguna alerta en alumnos que está con su barrita en rojo. Quiere decir que van mal y probablemente sigan yendo mal. Pero también hay alguna alerta en alumnos que van con la barra en verde. Entonces, eso indica que puede fallar algo. Y también tienen alertas en alumnos que van, o sea, no, que en alumnos que van mal no existen alertas realmente. Es algo curioso que un sistema de este tipo pueda adelantar y servir de mucha utilidad al profesorado. Bueno, este sistema estará en funcionamiento, como les digo, con Prismac el año que viene. Y en principio, pues ahora mismo es un sistema más bien poco inteligente, más bien es tontería artificial lo que tiene, porque está vacío. Pero esperemos que muy pronto tenga mucha utilidad para el profesorado. Seguramente pasará un año o dos hasta que realmente sea potente, útil y que sea veraz, ¿no? Eta, bueno, eskerrik asko berriro, placer handia izan da, beti bezala, eta datorren urtera arte, Bilbon, gehiago eta hobeto. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Jose Manuel, benetako luxua, privilegioa da, zure berbak distantziatik entzun ahal izatea, eta Euskaraldiaren bihotzean gauden honetan, txalo zaudeten lekuan, irakasle, eragile, ikasle, txalo bero-bero-beroa, gure ordezkari digitalari Jose Manuel Cerezori. Estimatuta dago, Jose Manuel. Eskerrik asko, mila esker zuri. Eta orain, ba, etorkizun dosi eder eta erakargarri hori ikusi eta gero, Ane, ondo baderitzozu, ikus dezakegu adibidetxoren bat, ja produktura jaitsita, ez da, produktu mailan. Bai, nik erakutsi nahi dizuet ba, benetako produktua, ez? Barrutik nolakoa dan. Bueno, ikusiko duzue, hau gaztelaniaz dagoela, baina Cerezok, Jose Manuel Cerezok esan duen bezalaxe, urrengo urtean DBH baten biologia, geologia eta mateko prismak izango ditugu eskuragarri. Ongi da, orduan, Jose Manuelek azaldu duen bezalaxe, hau ez da liburu bat, liburu hitzatik aldendu behar gara, eta hezkuntza, hau da, hezkuntza eduki digitalen kontzeptu berria. 100% digitala da. Hezkuntza kurrikuluma betetzen du. Hemen dagoen eduki guztia, hezkuntza kurrikuluma, hezkuntza kurrikulumean azaltzen diren edukiak dira. Orduan, orain pantailan ikusten duzuen bezalaxe, hau da, Prismak duen azala, eta Prismak unitateetan banatuta dago. Bai, hemen ikusten dituzue, 12 unitate daudela. Bale? Orduan, gero, unitate hauek bloketan banatuta daude. El reino de las plantas, los órganos de las plantas, bale? Eta gero, bloke bakoitza sekuentziatan. Baina, zer esan nahi duene? Ez du esan nahi ikasleek egin behar dituztenik sekuentzia guztiak. Irakasleak erabaki ahal du zer sekuentzia erabili. Hau da,
hemen sekuentzia guzti hauetan agertzen den edukia berdina da, baina metodologia ezberdin batekin landuta. Orduan, adibidez, hemen daukagu sekuentzia estandarra. Sekuentzia estandarra da sekuentzia tradizionalena. Orduan, azalpenezko sekuentzia bat da. Sartuko gara barrura. Bale, hemen ikusten duzue hasieran bideotxo bat dago, bideo interaktibo bat. Gero, unitate bakoitzaren hasieran bideo bat daukagu, unitatea girotzeko. Medios de comunicación y las redes sociales. Bale, bideo hauek handitu aldira eta pantalla osoan ikusi, zago arazorik. Girotzeko jardueratxo bat daukagu, hitz egiteko ikasgelan. Gero, tartekatu egiten da, informazio bideoak tartekatu egiten dira jarduerekin. Jarduerak, hainbat notatakoak dira, eta zenbait berrikuntza dakartzate. Adibidez, oraingoan hainbat saiakera egin aldira. Adibidez, hemen ikusten duzue pantailaren bukaeran hiru saiakera dituztela ikasleek jarduera hau egiteko. Hemen daukagu beste bideotxo bat. Hemen beste jarduera bat. Vale. Jarduerak, testu librekoak direnean, irakasleek eukingo dute erantzundegi bat. Bapur bat erantzuna bagidatzeko. Erantzundegi hau bakarrik egongo da irakasleen eskura. Ikasleek ez dut ikusiko. Hemen beste bideotxo bat daukagu. Jarduera gehiago. Jarduerak. Bideo bat, ikusten duzuenez, informazio testu gehienak bideo bilakatu dira. Vale? Eta unitate, bueno, sekuentziaren amaieran unitatearen gakoak ditugu. Eta nahi izan ez gero, unitatearen laburpena deskargatu aldugu artxiboeran. Eta bukatzeko, ikasleen aurrerakuntza edo neurtzeko jarduera bat. Eta heldu gara sekuentziaren amaierara. Vale, demagun sekuentzia hau eduki hauek beste era batean landu nahi ditugula. Adibidez, Flipped Classroom metodologia jarraituz. Orduan, hemen barruan zer egongo da? Alde batetik egongo dira etxean egiteko etxeko lanak edo, eta bestetik, gero ikasgelan egingo ditugun lanak. Orduan, etxean zer egingo dugu? Hasteko, esango diogu ikasleari argi zer egin behar duen. Lehendabizi, egingo ditugu jarduera batzuk ikusteko zenbat dakigun gai honen inguruan. Eta gero, bideo bat planteatuko diegu. Bideo hau, apur bat luzeagoa da. Zergatik, sekuentzia estandarrean agertzen ziren bideo guztiak biltzen dituelako bideo honek. Imaginatu, bideo hau ikusiko duela ikasleak, zakit, adibidez, etxeko sofan. Vale? Oso erosoa da eurentzako. Gero, esango diogu zer egin behar duten. Adibidez, extraela información importante. Hau da, bideoaren laburpen bat egingo dute. Eta ikusten duzuenez, hemen fitxa bat dago deskargatzeko. Eta fitxa hori, gero, igual dute. Bai? Gero, edukia ulertu duten egiaztatzeko jarduera bat. Gero, irakasleari eskola baino lehenago planteatu aldizkiete zalantzak, artxibo baten ipini eta igo, eta orduan gero, gelara heltzen garenean, badakigu zeintzuk diren zalantzak. Eta bertan argitu alditugu. Gero, erronkatxo bat prestatzen, planteatzen zaie ikaslei. Eta orduan, hemen esaten zaie, zehozer ikertu behar dutela, eta hemen eskaintzen zaizki hainbat esteka. Eta gero, zer egingo dugu ikasgelan? Alde batetik, bideoaren laburpena aurkeztuko dugu, eta bestetik,
Erronka ja burutu dugunez etxean, ba orain ikasgelan eingo duguna da aurkezpena, erronka horren aurkezpena prestatu eta erakutsi gelan. Eta gero bukatzeko, ba ea edukiak ondo barneratu ditugun, ba konprobatzeko jarduera bat. Jarduera hau sekuentzia estandarreko gauza bera da, ze edukiak berdinak dira. Vale, gero beste hainbat sekuentzia ditugu, bai? Adibidez, mikroproiektu sekuentzia. Sekuentzia honetan, ikaslei proiektu bat egiteko planteatzen zaie. Ba, hemen esaten zaie zer egin behar duten, ez? Ba, hemen ikertu webgune horietan. Gero, ba, bi jarduera hauek egin behar izango dituztela kooperatiboki. Hemen apur bat ba, argibide gehiago ematen zaizkie. Gero hemen daukate ba, artxibo egotzeko aukera. Gero hemen autoevaluaziorako jarduera bat. Eta berriro daukagu sekuentzia amaieran agertzen den autoevaluazioa. Eta aurreko sekuentzien berdina da. Gero beste sekuentzia bat daukagu eta da erronka sekuentzia. Erronka deitzen da ze erronka bat suposatzen du ikaslentzako, ez? Ba, da orain arte izan ditugun edukiak gehi plus bat, ez? Adibidez, imaginatu, ni irakaslea izango banintz eta ikusi badut ba ikasleak oso ondo aritu direla gelan eta erraz egin dutela sekuentzia estandarra, ba esango dut, bale, bas erronka sekuentzia planteatuko diet, ze holan ba, gehiago ikasiko dute. Orduan, kasu honetan planteatzen zaie testu bat alergiei buruz, ba, polenari buruz ikasteko. Ikusiko dugu apur bat, baina oso harin. Hemen, alergiai polen. Orduan, test ja hemen erronka sekuentzia batenez, edukietan sakontzeko, bai hemen irakurri behar dute gehiago, ez dagoen beste bideo. Ez el polen, ez la alergia, eta orduan, informati deskubre, hemen ja eurek gehiago sakondu behar dute ba, edukian, euren kabuz, idatzi, abore el reto, vale? Tamen azaltzen zaie, zelan egin behar duten, eta listo. Eta gero, azkenik, badago beste sekuentzia bat. Eta hau da, erronkaren aurkakoa, bai, da, sekuentzia orokorra. Sekuentzia orokorra honetan, ba, adibidez, imaginatu, ba, ikusi dugula gelan, asko kostatu zaiela sekuentzia estandarra egitea, eta orduan, ba, zer egingo dugu, ba, bueno, ba, sekuentzia estandarra, sekuentzia orokorra gehituko dugu sekuentzia estandarra horren ondoren. Orduan, sekuentzia estandarra honek, daukana da, daukagu informazio basikoena, hau da, oso informazio eskematikoa, bai, ikusten dugu hemen, ba, grafikoki oso ondo adierazita dagoela, taulatxoak, eta bar. Orduan, esan duan bezala ze, irakasleak, ba, erabaki aldu zer lan du. Zer lan egingo du hori, ba, hemen txe dauden, laukitxoetan sakatuz. Adibes, panik nahi dut, sekuentzia estandarraren eta gero errepasatzeko ba sekuentzia orokorra. Eta listo. Eta bi hoiek landuko ditugu gelan. Gero, ez ditugu beti topatuko post sekuentzia hoiek. Ez adibidez, ba, planeten kasuan, ez? Ba, planetak, ba, zer egingo dugu planeta bat kendu orokorra lantzeko, ba, ez, ba, planetetan eukingo dugu sekuentzia bakarra. Eta, bueno, ikusten duzuenez, ba, beste hainbat material, beste zenbait material ditugu. Bai? Eta adibidez, ba, bueno, gustatuko litzaidake bukatzeko ba, erakustea matematikakoa. Ze adibidez, matematikakoa da behar bada ikusgarriena. Ze asko aldentzen denez matematikako liburu tradizional batetik, ba, bueno, gure dut zuek ikustea. Bueno, hemen ikusten dituzue unitateak, bueno, hau berdin antolatuta dago. Unitateka.
gero blokeak ditugu, lehen ikusi dugun bezala ze, eta bloke bakoitzean, ba, hainbat sekuentzia. Ba, imaginatu matematikako edukiak bideo baten, ba, hau ikasleentzako oso ikusgarria da. Eta, bueno, ba, hauxe da gure Prismak proiektua, eskerrik asko zuen arretagatik, eta orain tartetxo bat utziko dugu galderetarako. Eta bien bitartean, eta puntu honetara iritsirik, esango dugu, zein dan Prismak izenaren atzean dagoen ideia, uste dut argi ikusi duzuela, ba, gure proiektu honen atzean, batetik, irudi badagoela alde edo arpegi asko dituena, ezta? Hor hitz egin dugu sekuentzia tradizionalaz, eta bestetik hainbat prisma desberdin eskaintzen direla. Hau da, hainbat metodologia mota desberdin. Hau paperean ezinezkoa zitzaigun, hautatu behar zegoen, bat edo bestea, hemen danak eskaintzen zaizkigu. Beraz, hainbat dimentsio dituen materiala ari gara aurkezten. Eta orain bai, Xavier, galderarik edo bada, bueno, ba, ederra izan da erbezpena, eskerrik asko, interesgarria benetan, hurbiletik jarraitu dut, eta gainera uste dut irekitzen duela beste ate berri bat. Zan nahi dut, zuen, bueno, azken, zangon duke, eredu eta egite zuten garapenaren potentzialidadea horrengo urtetan ikusiko da. Uste dut, oainikan, ibilbide luzekoa izan daitekela. Baina badago gauza bat, uste dut, oainikan oso presente daukaguna, eta da, zer erakutsi digun pandemia garai honek. Pentsatzen dut, atzo Miguel Barrerorekin hitz egite genuen bezala, nola egon den, beha kontatzen zigun, nola egon den, nola baitere, lizentzia digitalaren gorakada, bapatian, ezta? Eta hori ez da izan aurretikan pentsatutako zerbait, daizik eta da, pandemia honek provokatu duen zerbait. Baina, bai, badaude horrekin baterare beste zenbait aspektu, agerian geratu direnak. Alegia, adibidez, ikasleen desberdintasunak agerian geratu dira, eta ez bakarrik eskolan, baizik eta ja, bai familietan eta bar. Orduan, karo, ikaskuntza prozesuak okatzen dira bai eskolan eta familian, alegia, denbora desberdinetan. Eta beste alde batetik dago, erantzun behar da, baita ere digitalki dagoen anistazunari. Horri buruz, ze gogo eta indezute zuek zubia santillana. Bueno, ba, oso planteamendu ederra, Xavier. Zelanbait, eskolako terminoetara ekartzeko galdera, zango nuke hau bapateko azterketa bat izan dela. Gogoan duzu, ez da, maizuak edo maiztrak esaten zuenean. Bueno, gaur bapateko azterketa. Hau, danontzat ere, bapateko azterketa bat izan da. Itxaron bakoa, baina benetan interesgarria. Batez ere, behar bezalako ebaluazioa egin ezkero. Gure material guztietan, sorkuntza prozesutik dago kontemplaturik zera, inklusibitatea. Guk hori oso garbi daukagu, gure helburu nagusietako bat da. Baina orain, Xavierrek esan duen moduen, are ageriago geratu da, ezta? Errealitate hori. Bueno, ba, beitxu, ba, adibidea eskuan dakargu, Xavier. Prismak honetan ikusi duzue sekuentzia desberdinak planteatzen ditugula, estandarretik abiatuta, hori ze baita oraindik ere ba, ikasgela gehienetan erabiltzen dena, ez da? Ba, unitateak, erabatekoak edo bestekoak, gehiago edo bitxiago, luzeagoak edo laburragoak, baina gero ikusi dozue, hanek osondo aurkeztu digula bukaeran, sekuentzia orokorra. Hau da, gutxieneko edukiak edo gutxieneko jakingarriak dituena. Hori ere, gure esku, hori anistasuna tratatzeko erabat da. Ikusi dozue, ba, flipped classroom erako zera, modalidadea ere badakarrela eduki horrekaz berorrekaz. Eta hor, horren bidez, egin daiteke, oso ondo etorri dana orain pandemia garaian, ba, ikasleak prestatu, zera, jakingaiak eta etxean prestatu, eta gero, ba, zelan bait, erakutsi edo kontrastatu. Ikusi dugu erronkarena, hau guretzat ere pandemiako giroan erronka bat izan da, Eta erronka, egunero ditugu erronkak, eta erronkak gainditu beharra. Eta beraz,
Ba, nik uste dut ebaluazio hori egiteko orduen, ba, esan behar dugula, asko ikasi dugula, lehen dik egiten genuena, hau da, inklusibitatea lehen ere lantzen genuen, baina are gehiago lantzeko behar izana ikusi dugu, eta dudarik ez, Xavier, hor eskutik joango gara helburu horrekin. Bueno, ba, eskerrik asko, beste behin, oso interesgarria izan da zuen azalpena eta zuen parte hartzea eskertu nahi dugu. Eta demora gortu zaigu, jarraitu behar dugu gure gitarauarekin, eta espero dugu ere aurreko urtetan, eta mendikan aurrera ere, elkarrekin, jungo gehala nola baitere, eskola publikoaren apostu honetan. Eskerrik asko, Xavier, zuoi, eta jarrai dezagun danok, digitu bizi eta atzamar prest izaten, hau guztion erronka baita. Belarri prest izango gea.